Kaixo eta ongi etorriak magazinera bertze urte batez, urte berrion 2023an gaude dagoeneko eta hoxen dugu, urte honetako lehendabiziko saioa hain zuzen ere, espero dugu ongi pasatu duzuela asteburuak gehiegi pasatu gabe, batzuk oraindik nekatuak gaude, eta hala eta ere, bi elkarrizketa egin ditugu gaurkoan. Lehenik eta behin Josu del Castillorekin egon gara aski elkarrizketa interesgarri batean, bera Aritik Hirira kolektiboko kidea da eta haiek aztertzen dituzte hirietako gentrifikazio prozesuak Airbnb eta halako ekonomia motek sortzen dituzten ondorioak, ezbeharrak, turistifikazioak ere ekartzen dituen kalteak eta abar luzea. Guzti horretaz solastuko gara. Berarekin bigarren elkarrizketan berriz, Letizia Bergararekin egonen gara, bera Iruñako Errege Magoen kabalgatako ekimen horretako idazkari nagusia da eta berak azalduko digu aurten Hortziral honetan zehazki zer izanen dugun hemen Iruñean. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 876. urtea zen eta abenduaren 2, Tota Nafarroakoa jaio zen. Eta 1912an, Alemanian, neonezko gas iluminazio publikoa inauguratu zuten lehen aldiz. 1959an, urtarrilaren 2, Kubako iraultza Fidel Castrok agintea hartu zuen. Eta 1981an, SERP desegin zen Mikhail Gorbatxoven kargu uztearekin. Eta 2011ko Espainiako tabakoaren aurkako legea indarrean sartu zen, urtarrilaren 2. Ikus dezagun aste honetan zer dugun agenda kulturalean. Astelehenean iritsi da goazen 9.0 denboraldi berrira, aurten saioa Gontzal eta Alain izanen dira, Basakabiko ikasle berriak, eta haietako batek sekretu bat gordetzen du. Burlatako kulturretxean, atxaldeko 8 eta 7. Asteartean hasiko da urtarrilean zehar, gaur, bihar asteartean 3 eta Hortzegunean 4, Gaiarrek euskarazko 3 ikuskizun eskainiko dituen ziklo hori. Musikalak, antzezlanak eta bertzelakoak izanen ditugu. Eskainiko ditu familia osoentzat. Eta 6 hasiko da gaurkoa. Bihar teatro Gorakadak zuhaitzak landatzen zituen gizona antzeztuko du. 2022ko dramaturgia honenaren Feten saria irabazi duenak. Kontakizun ederrean oinarri izan da, Jean Gaillonoren El hombre que plantaba árboles. Gizaki, animalia eta landare erresumaren arteko harmoniari egindako kantua da. 6 Gaiarren. Eta Hortzegunean Logela multimediaren tartalo, Gaztearen sekretua Euskal mitologiako ziklopearen kondaira fantastikoari buruzko istorioa. Gaiarren 6. Larunbatean berriz, Olatz Salvadorrek urteak daramatza, musika eszenan murgilduta 2010an hasi baitzen eskakeitan bandan, eta 2018an argitaratu zuen bakarkako estudioko lehen lana, Zintzilik. Bere bigarren lana 2022ko urtarrilean heldu zen, Hau Ual. Orain disko hau agurtzeko kontzertu batean jasoko dugu taldekidekin eta publikorekin batera, Burlatako kulturretxean atxaldeko 8. Ea zer dagoen urtarrilaren 2 honetako egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen, 5 urtean 400 etxebizitza eta higiezin okupatu direla salatu dute Nafarroan. Jabetza okupatzea foru komunitatearen hegoaldean kontzentratzen da eta batez ere nekazaritzako landa inguruneetan. Okupazio asko banketxeenak dira. Argazkian berriz, jokalari gorritxoek Torres manteatu zuten omenaldi gisa atzo Sadarren. Izenburuan Roberto Torres osasunaren leyenda daia da. Agurrunkigarria Sadarren kapitain handiari 18 urtez gorritxo izan ondoren. Garratza izan da osasuna Donostian lehiara itzultzea. 2 eta huts galdu baitu partida ahul batean. Berri gehiagotan, 4 gazte zauritu dira Iruñean mozorroek su hartuta. Eta Google eta Tobintasek 6 milioi baino ez dituzte biltzen. Diario de Navarran berriz, argazkian, Benedikto XVI gorpua, Mater Eklesia monasterioko kaperan. Eta izenburuan, dolua Benedikto XVI heriotzagatik.
2013an uko egin zion Aita Santu emerituaren hilkapera irekitzen da San Petri Basilikan. Bertze lerroburu handi batean, erretiro pentsioak Nafarroko soldatak alako 2 hazten dira 10 urtean. Hala eta guztiz ere, batez bertzeko pentsioa 1.418 eurokoa da, eta batez bertzeko soldata berriz 2.189 eurokoa. Nafarroan, 151.000 pentsiodun daude, eta horietatik 86.000 erretiroagatik dira. Bertze berri batean, 4 gazte zauritu dira Iruñean, urtezar gaueko mozorroak kiskalita. 4 ospitalera eraman behar izan zituzten, bat Zaragozako Miguel Serbertera, zaurien larritasunagatik. Eta gara egunkarian, lerroburu nagusian Joseba Azkarraga, sareko bozeramailearen hitzak. Estatuak eta gobernuak ez dira bakarrik mugitzen, kaletik mugiarazten dira. Datorren larunbatean Bilbon egingo den manifestazio handiaren bezperan, Gorenak euskal presoak 3. gradura itzultzeak bide legalari jarritako oztopoak berresten ditu eta hori salatuko dute. Argazkian Lula da Silva agertzen da hitzartze bat egiten eta izenburuan gosearen aurkako borrokari ekin dio Lulak unkituta. Lula Ignacio Lula da Silva, Brasilgo presidente kargua hartu du. Jair Bolsonaro presidente ohiak bertan egoteari uko egin zionez, herritarren ordezkaritza zabal batek jarri zion presidente banda. Gosetik 33 milioi pertsona eta pobreziatik 100 milioi pertsona erreskatatuko dituela hitzeman zuen Lulak negarrari eutsi ezinik. Brasilen koronavirusak eragin duen genozidioaren arduradunak ikertuko dituztela eta Latinoamerikako integrazioaren alde egingo duela esan zuen. Eta bertze lerroburu batean Maria Petekukaren hitzak, artea, zientzia bezala, iruditeriak egiteko tokia da. Eta gaurkoan berria ez dagoenez, Euskal Herria Irratia. Txalo artean esan du agur Arreko Aztiak. Roberto Torresi omenaldia egin zioten atzo Sadarren, zale taldekide eta senideen artean. Baitere, 356 plazako lurpeko aparkalekoa eginen dute Gurutzeko plazan. Eta azkenik, derbi desorekatua, 2 huts galdu zuen Osasunak. Gaurko eta biharko eguraldia. Fronte batek euri apur bat utziko du batez ere goizeko lehen orduetan. Horrekin batera gaur temperatura jaitsieraziko du eta sasoi honetarako ohikoagoak diren balioak neurtuko dira. Goizean goiz edonon bustiko du, baina eguerdirako nabarmen atertuko du eta ostarteak zabalduko dira. Arratsaldean oso prezipitazio gutxi eginen du edan hemenka. Haizeak nabarmen galduko du indarra. Kostaldean mendebaldetik ibiliko da eta barnealdean norabide finkorik gabe. Eguneko temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira eta oro har 15 graduren bueltan edo hortik behera geldituko dira. Asteartean giro eguzkitsua izango dugu, baina goizean goiz hotz eginen du. Lehen orduetan lainoa sor daiteke zenbait txokotan, baina gainerakoan zerua oskarbi agertuko da egun osoan. Haizea oso ahul eta aldakorri ibiliko da, baliteke Araba eta Nafarroako zenbait lekutan izotza egitea. Maksimoak 10-15 gradu artean geratuko dira. Airbnb, azken aldian gero eta gehiago aitu dugun fenomenoa, pandemia aitzinetik handitza aitu genuen, pandemia ondoren ere, hasi gara berriz, gero eta gehiago aitzen. Bueno, hori zerrote da, fenomeno hori, eskubide bat bakarrik, dirua ateratzeko modu bat, efektu bat ere sortzen du, ze aldaketak sortzen dute ditu. Bueno, pixket kezka hauekin, kolektibo moduko bat sortu dute, Aritik Irira, izeneko hain zuzen ere, 2 lagun geografok atera dutena, pixket aztertzeko kontu guzti hauek nola eragiten duten, gure ingurunean, gure hirietan, urbanizazioan, turismoaren aferak nola eragiten duen, 1001 gai aski interesgarriak etxe bizitzaren auzia, hain beharrezkoa eta hain erdigunean dagoen momentu hauetan, eta guzti horretaz solasteko, hain zuzen ere, horietako kide batekin gaude, Josu del Camporekin, urte berri hau hasteko, onat berriozarrera hurbildu dena,
Atxaldeon, Josu. Arratsaldean, eta urte berrian. Urte berrian zuri ere bai, mila esker gurean egoteagatik. Bueno, beraz zuek aztertu duzue edo aztertzen ari zarete Airbnb efektua, pixket horrek gainera pandemia ostean nola eragiten ari duen. Konta iguzu, zer da modu labur batean errateko Airbnb efektua? Bueno, kontuan hartu behar da Airbnbik bitartekari moduan jokatzen duela, ez? Azken finean web horri bat eskaintzen du, eta bertan etxebizitza bat alokatu eta etxebizitza bat eskaini edo logela bat eskaini nahi duten pertsonen arteko bitartekaritza lan hori egiten du, baina egia da azken urteetan bertan eskaintzen diren etxebizitzak normalean inbertsore edo erabiltzaile profesionalen eskuetan daudela, eta horren ondorioz pixkanaka Airbnb efektua litzateke nolabait etxebizitza turistiko horien gehiegizko eskaintzak sor ditzaken efektua, ez? Orokorrean, zein dire efektu hauek, bakit honek ematen duela ezagite 14 itzaldiko bizi bateko ere bai, baina bueno, ezagite orokorrean zein da sortzen aldituen efektuak hiri batean, hasieran batean zerbait inozentea dirudien zera bat, ez? Bueno, etxe bat alokatzea, baina hori nolabait ere gehiegizkoa denean zer ekartzen du? Bueno, orokorrean familia etxebizitza bezala erabiltzen diren etxebizitza asko pixkanaka etxebizitza turistiko izatera pasatzen dira. Honek suposatzen duena da, hasiera batean zegoen etxebizitza eskaintza hori pixkanaka murrizten doala. Eta ondorioz, orokorrean prezioak goraka joaten dira, eta horren ondorioz, prozesu hau gutxitan gertatzen denean agian ez du inpaktu oso nabarmenik auzo batean, baina orokorrean hiri gehienetan, batez ere erdialdeko auzoetan, prozesu hau 10-ka, 100-ka, 1000 aldiz gertatzen denean, honek suposatzen du geroz eta aukera gutxiago dagoela bertan bizitzeko, alokairuak goraka doazela, eta askotan bertan bizi diren auzotar askok auzoa uzteko beharrean ikusten dute haien burua, eta auzoko nolabait harreman soziala, bertako merkataritza eta pixkanaka aldatuz doa, nolabait bisitariarentzat edo turistarentzat eginik auzo hau. Ez dakit hau den gentrifikazio prozesua erraten zaiona edo zerbait ezberdina den? Bai, egia esan, bai termino Airbnb efektua eta gentrifikazio efektua nolabait eskutik doazen zerbait dira, ez? Gentrifikazio kontzeptua pixka bat zabalagoa litzateke, baina azken finean Airbnb efektuak gentrifikazio efektura garamatza. Eta horren ondorioz, are errezagoa da gentrifikazio prozesu hori gertatzea Airbnbiz beteta dauden auzoetan. Eta gertatzen dena azkenean erranduzun bezala, erdiguneetan holako alokairu eskaintza pila bat daudenean Airbnbaren dako, ekartzen duena da, batez ere, bertakoak diren edo bertan bizi diren hoiek bertan ez bizitzea. Hau da, ustutzen da erdigunea, ez? Bertako biztanlez eta periferiara joaten dira edo bertze herrietara, bertze hirietara. Hori da, askotan auzo hauetan, bertan bizi ziren auzotarrak esan moduan beste auzo batzuetara joateko beharrean ikusten dira, eta haien ordez iristen diren pertsonak normalean turistak dira. Eta horren ondorioz, biztanleriari dagokionez bai, ustu egiten dira auzo hauek, eta datozenak nolabait biztanle flotatzaileak dira. Hau da, badatoz, baina egun batzuk bakarrik pasatzera etorriko dira, eta ondoren berriz ere auzotik joango dira. Horren ondorioz, esan moduan, normalean bertan bizi diren biztanle hauek kanporaka joan behar dute, periferiako auzoetara, eta horren ondorioz, auzo hauek ustu egiten dira erdialdeko auzoak orokorrean. Nik uste honen eredu handietako bat, ez? Donosti bera dela, Donostiko erdigunea, horien Santxa eta Alde Zahar ere segurazki. Ez dakit, zer moduko gauzak ikusten dira zuek urbanismoan biltzen zareten, ez? Ez dakit, zer aldatzen du kaletik joaten zarenean, ez? Zer dago hiri gentrifikatu batean, Airbnb efektua duen hiri batean? Orokorrean, aurretik zeuden bizilagun horiek hornitzeko zerbitzu guztiak, bai eskolak, bai dendak, eta pixkanaka aldatuz doaz. Azken finean, ulertu behar dugu, bizilagunen sare hori aldatuz doan moduan, haien inguruan eskaintzen den merkataritza, osasuna, eskaintza orokorrean ere aldatzen doala. Horren ondorioz, geroz eta turista gehiago dauden eremu batean, geroz eta denda desberdinekoak ikusiko ditugu, souvenirren dendak, geroz eta merkataritza lokal gutxiago, hauek ere pixkanaka azkenean iristen joaten dira orokorrean, ze orain arte zituzten bezero guzti horiek beste toki batera joan dira. Horren ondorioz, etxe bizitzaz gain nolabait auzoan zehar aurkitzen diren merkataritza guneak, espazio publikoa, dena pixkanaka ere aldatuz joaten da. Karo, ondizetan erraten du adez, erdi pixket txantxetan edo brometan,
Donostien, ez? Ze pintxo garestiak, alde zaharren erreton, ze pintxo garestia joten zara eta egitizute klabada bat, gainera ostatu guztiak ematen dute berdinak, karo, baina hau ez da zerbait, ez? Anekdotikoa, hain zuzen ere, arazo estruktural baten nolabait ere, ez? Ondorio da, ispilu. Hori, azken finean ulertu behar da baita ere, orokorrean denok, turistak garenean edo bidaia bat egiten dugunean, gure egunerokotasunean ordaintzen ditugun prezioen gainetik ordaintzen dugula. Hori dela eta Donostian ere, bai pintxoen inguruan, bai etxe bizitzarekin, kanpotik datozen bidaiari horiek, batez beste gastatzen duten, baina gehiago ordainduko dute. Gainera askotan Donostira datozen bidaiariak Europa erdialdekoak dira, estatu batuarrak, hau da, haien batez besteko errentarea handiagoa da. Eta horren ondorioz, haien egunerokotasunean ordaindu dezaketena ere, guk ordaindu dezakeguna baino gehiago da. Horren ondorioz ere, pintxoen prezioa, etxe bizitzaren prezioa, gaua pasatzeko prezioa, pixkanaka goraka doaz, haiek ordaindu dezaketen zerbait delako. Baina migrazio horri ez diogu, arreta gehiagirik jartzen, horiek ez dira inbaditzaileak, horiek ez dira inbaditzaileak. Aipatzen genuen beraz, etortzen direla, aldatzen dutelako, aldatzen dute bertako egoera, eta pentsatzen dut, bere efektu segurasi, kaltegarrienetako bat, aipatu duzuna da, komunitatea bera hausten dela, ez? Eta bertze, aldi batean, hitzaldi batean entzuten nuen, nola gaur egun belaunaldi ezberdinak ez diren bizi auzo berean, ez? Leheno pentsatzen dut, ala zela, joten zinen Donostiko alde zaharrera, eta, kasi bloke berdinean zenuen aitatxi gurasoak eta seme alabak, ez? Eta ni horretzen ez joten nintzela, eta nere lagunak eta nere gurasoen lagunak auzo berdinean bizi ziren. Gaur egun hori ez da gertatzen. Hau da, ez? Nolabait ere deslokalizatzen dire belaunaldi ezberdinak. Hori da, azken finean gaur egun badakigu edonentzat, batez ere gaztentzat emantzipazioa oso zaila dela, prozesu nahiko zaila dela, baina are gehiago horrelako auzoetan, azken finean Donostiako adibidez alde zaharrean bizi den pertsona batek, txikitatik bertan bizi den pertsona batek bertan bizitzen jarraitu nahi badu, alokairu baten bidez eta etxe bizitza bat erosi nahi badu, gehienetan prozesu hau ia ezinezkoa da. Horren ondorioz zuk esan duzun moduan, belaunaldika geroz eta pertsona gutxiago geratzen dira bertan, eta naiz eta bertan hazi eta ezi, ondoren naiz eta bertan bizitzen jarraitu nahi duten, gehienetan ezinezko prozesua da, eta esan dugu moduan beste auzo batzuetan, alokairua merkagoa den auzo batzuetan bizitzera jo behar dute. Eta honek, ekartzen dituen, pentsatzen dut, kalteak zaila da, ikustea zaila da, bere osotasunean hartzea, baina pentsatzen dut, handiak eta zabalak direla, adibidez, osasungintzan berean, segurazki ere, prebentzioan oinarritzen den osasungintza batek, eskatzen du komunitatea bere artean ere gehiago laguntzea babestea, ez? Nizarrak joaten zarra eta uzten diozu hor amatxiri, zure seme alaba, ez? Baina, bizi bada, hiriaren bertze puntan hori ere ezin duzu egin, eta orduen, nolabait ere merkantilizatu behar duzu guzti hori, ez? Eta azkenean, nola komunitatea apurtzeak ekartzen duen den ere merkantilizatzea izan gehiago, ezta? Hori da, eta aipatu duzun moduan gaur egun komunitate hori hausten dijoa, eta belaunaldi aipatu dugun tarte hori ere, batazbesteko adinean ikusten da, hau da, alde zaharrean eta erdialdean bizi diren pertsonen batazbesteko adina geroz eta handiagoa da. Geroz eta gehiago sartzen ari diren auzoak dira, eta belaunaldiko tarte hori geroz eta handiagoa da, eta zuk esan duzun moduan, bai zaintzarako eta beste hainbat prozesurako ere, geroz eta zailagoa da, eta auzoko tarte horiek handitzen ari dira. Gero familia aldarrikatzen da erreix bertze toki batzuetan. Bertze datu bat, ere interesgarria zuen sare sozialetan, askitxukuna, por cierto, ikusten zena, ikaragarria, aipatzen zenuen nola garestitzen denez, lo egiteko etxe bizitzarako aukerak, eta zehazki aipatzen zenuten Donosti, ezagik mundu mailan garestienetako bat, ez alden gaua pasatzeko New Yorketik eta Parisetik baino altuago, ez? Hori da, guk kasu honetan Airbnb gau bat pasatzeko batazbesteko prezioa zein den ikertu genuen, eta hau pixkanaka hasi ginen inguruko herriak edo hiriak begiratzen, Euskal Herriko hiriak, baina ondoren esan genuen, goazen baita ere begiratzera munduan zehar dauden beste hiri batzuetan ere batazbesteko prezioa zein den, eta izugarri harrigarria da ez, ikustean nola Donostian batazbeste gaua pasatzeko gehiago ordaintzen den, Londresen baino, Parisen baino, New Yorken baino, eta azken finean hau ere, lehen aipatu dugun profesionalizatzeko joera honekin bat dator, ez? Geroz eta inbertsore, geroz eta enpresa gehiago kokatzen dira
Donostiako kasuan Airbnb mundu honetan, eta haien helburu nagusia orokorrean dirua lortzea da, irabaziak lortzea da. Horren ondorioz, prezio pixkanaka igotzen doaz, eta Donostiako kasuan zenbaki oso larrietara iritsi gara. Airbnb honen bertze efektu bat aipatzeagatik, izaten alda identitate galerarena, ez? Ematen du igual zerbait urrunagoa dela, abstraktuagoa, baina ez, gero egiazki denei ukitzen digun zerbait da, azkenean, Airbnb betetako auzo bat edo kale bat homogeneoagoa da, ez? Ez dakit nola erran, bertako edo Singapurreko kale bat azkenen ez dire sobera ezberdinak, homogeneizatzen da mundu mailako kultura, galtzen dugu identitatea, hizkuntzan bertan ere izaten aldituen inpaktuak, ez? Horai joten zara, ez dakit Donostiko alde zaharretik, eta ikusten dituzu hor, ez dakit zenbat komertzio, zuzenen beren izenak ingelesez direnak, ez? Hau, aldatu da, hori da, eta aldaketa urbanistikoak ikaragarrizko efektua dute, gero gure eguneroak, ez da. Hori da, normalen auzo hauek homogeneizatzeko joera dute, ez? Eta zuk esan duzun moduan, Donostiako auzo bat izan daiteke, baina beste hiri batzuetan aurkitzen dugun erdialdeko auzoekin antzekotasun asko aurkituko ditugu. Eta askotan horrelako eremuetan multinazionalak iristen dira, Starbucks, McDonald's, mundu guztian zehar aurkitzak egun enpresak ere bertan kokatzen dira, eta horrek esan duzun moduan identitate galera bat dakar, eta Donostiako kasuan alde zaharrean oso nabarmena da, adibidez, zuk esan duzun moduan hizkuntzaren erabilera. Geroz eta gutxiago erabiltzen da euskara kalean zehar, eta batez ere horrelako komertziotan. Azken finean ikusten baita bezeroa zein den eta nola lan egiten duten haientzako. Eta eskaintzen den aurreneko hizkuntza normalean esan bezala, bai frantsesa da, bai ingelesa, gaztelera, eta euskararen hizkuntza kalean zehar ere galtzen doa pixkanaka identitatearekin batera. Bertzen pentsatzen nintzen, akaso urrun joatea da, baina nola Donostian hori izan den, desgraziazko, gertakari hori gazte bat erail zutela, ez dakit diskoteka batetik ateratzean edo. Eta, ez alduen ere nola baiteko lotura bat kontu hauekin, azkenean, hiria bera edo auzoa nola baitere arrotzagoa egiten baduzu, ez dago komunitatea, ez gara elkarren ezagunak, pentsatzen dut turismoan eta kontsumoan oinarritzen den auzo batek ere halako gauzak ekartzen aldituela, ez? Ez dakit, ez gara ezagutzen, konfliktoak sortzen da, ez? Pixket alkoholismoan eta oinarritzen den, ez dakit, ez? Kultura bat sortzen dugu, eta halakoak ere gertatzen dira, ez dakit akaso urrun joatea da, Egia azken finean, askotan gentrifikazioa hitz egiten dugunean edo beste prozesu hauetaz, zuzeneko eraginak soilik aipatzen direla. Imaginatu ezin dugula alokairua ordaindu eta horren ondorioz banoa auzotik. Baina zuzeneko eragin horietaz gain zeharkako asko daude. Hau da, zuk esan duzu moduan, dagoeneko ez dago komunitaterik, dagoeneko ez dago sare hori sortutan ere auzoan, hau da, nire bizilagunak dagoeneko joan dira, nire ezagunak joan dira, dagoeneko naiz etxean sentitzen, arroz sentitzen naiz, eta horrez gain bai soinua, bai zikinkeria, egunero zure etxean bertan pertsona ezberdinak ikustea, turistak direlako, azken finean prozesu honen atzean ondorio asko gordetzen dira eta zeharkako eragin honek ere askotan auzoa uztera eramaten ditu auzodar asko. Josu, aipatu duzu leheno, aski datu aipagarria dena ez, eta da Airbnb honen atzean multinazionalak daudela, ezta? Edo efektu horrekin lotuta daudela. Eta handitzetan egia da saltzen digutela Airbnb-aren kontua, eta Uberaren kontua, eta bertzelako gaur egungo lan motak eta merkantilizazio motak, ez dakit ez, gure bizitzako aferak modu efiziente bateagoan erabiltzeko aukera ematen digutela, ezta? Eta beraz, zuk baduzu zure etxea, oporretara joaten zarenean, jarri alokairuan. Baina gero realitatea da, honen atzean, batez ere multinazionalak daudela. Adibidez, daitu dut, Balearretan, etxe bizitzen jabegoaren 50%, ez dakit, inbertsore kuadrilla bat direla. Egia da, Airbnb nolabait ekonomia kolaboratiboko plataforma bat zela jaio zela, eta hasiera batean erabiltzaile gehienek, asteburua kanpora bat zigoazten, edo udan oporretara pare bat aste, haien etxe bizitza bertan eskaintzen zutela. Eta hor ekonomia kolaboratiboko funtzio bat zuela. Baina urteen poderioz, geroz eta irabazi gehiago lortzen ari ziren pertsona horiek ikusi zuten aukera honetan ona zela bertan inbertitzeko eta pixkanaka etxe bizitza erabila zuten pisu horiek turistiko bilakatzeko irabazi gehiagoren beharrean. Eta Donostiako kasuan ere hori ikusten da nola urtetik urtera gehiago profesionalizatzen joan den jarduera bat dela eta geroz eta enpresa gehiago gaudela eta geroz eta erabiltzaile partikular gutxiago. Horren ondorioz ikusi dezakegu nola
enpresa askok, hamarnaka pisu pilatzen dituztela Donostiako kasuan, eta geroz eta gehiago direla. Hau da, merkatuan nolabait geroz eta zabalagoa dela, baina geroz eta esku gutxiagotan pilatzen dela. Eta horiek pixkanaka enpresa horiek bertako pisuak pilatzen joan direla. Josu, Airbnb-a beraz, erregulatu behar den kontu bat da, mugatu behar den kontu bat. Ez dakit auzo batean ezin dire ez dakit zenbat Airbnb etxe bizitza baino gehiago jarri, zer egin daiteke? Bueno, dagoeneko beste herrialde batzuetan, horrelako arazoak izan dizuten beste herrialde eta hiri batzuetan, hasiera horrelako neurriak hartzen, ez? Esate baterako, Airbnb batek urtean zehar izan ditzakeen erabilera egunak nolabait mugatu, ez? Nik etxe bizitza bat daukat eta Airbnb jarri nahi dut, bikain, baina mugatu nolabait urtean zehar nik Airbnb eskaini ditzaketen egun kopurua. Hori dela eta nik urtean zehar esaterako 80 egunetan soilik eskaini badezaket, honek esan nahi du urteko beste egun guztietan etxe bizitza honetan norbait biziko dela. Hori dela eta etxe bizitzak bere funtzioa izango duela, etxe bizitza funtzio hori. Beste aukera bat, eta orain batez ere Frantziako hirietan proposatzen hasi direna da, nolabaiteko konpentsazio neurriak. Hau da, nik auzo batean pisu turistiko bat jarri nahi dut. Bikain, 80 metro karratuko pisu turistiko bat. Ados, egin dezakezu, baina horren ordez berriz ere 80 metro karratuko etxe bizitza bat jarri behar duzu auzo horretan. Honekin, lortzen duguna da, auzo horretan, nahiz eta etxe bizitza turistiko bat gehiago izan, etxe bizitza kopurua ez dela galduko. Hau da, bertan bizi diren biztanleak bertan bizitzeko aukera izango dutela. Hori eta neurriak ikusi ditzakegu, dagoeneko hasi dira hartzen beste hiri batzuetan eta beste herrialde batzuetan, baina dagoeneko bada nolabait denbora, batez ere Donostiako kasuan, proposamen hauek aurrera eramateko eta planteatzeko. Badire bertze elkarte batzuk ere, bertzelako neurriak nolabait ere estrukturalagoak edo ekonomikoagoak proposatzen ari direna, horietan bat adierazgarria, interesgarria, turismoaren desazkundea. Zer da? Azken finean, nik uste gure gizartean ere jarduera guztietan beti lotu izan dugula hazkundea, nolabait handitzen jarraitzeko joera horrekin, geroz eta gehiago produzitzeko joera horrekin, baina nik uste dagoeneko iritsi garela muga batera non hazkundea bera desazkundea izango den. Hau da, dagoeneko hazten jarraitu behar dugu, baina beste modu batean. Dagoeneko gehiagi produzitugu, dagoeneko jarduera gehiagi ditugu, eta nolabait jarduera horiek buelta bat eman behar diagu. Eta Donostiako kasuan ere, bizilagunekin plataformak hori proposatzen du, ez? Turismoa badugu eta honek ere onura asko ditu, baina gaur egun dituen kalte horiek mugatzeko eta deuseztatzeko beste neurri batzuk ere hartu behar dira eta turismo jarduerari ere buelta bat eman behar zaio. Nolabait beste proposamen batzuk egin, beste modu batera planteatzeko eta kalte horiek gutxitzen joateko pixkanaka. Josu, orduan zu Kobazuloetara eraman nahi diguzu, berriro ere, zeinen dugu Donostin turismorik gabe? Egia ez dela erraxa, ez dela erraxa eta orokorrean neurri hauek hartzeare denbora bat eskatuko digutela. Baina uste dut azken finean gauza guztiek bezala, nahiz eta onura asko dakartzan turismoak hori egia da, dituen kalte horiek ere pixkanaka mugatzen joan behar garela eta inoiz ez dela ona eskaintza gehiegi izatea. Hori dela eta bai eskaintza hori mugatu behar da, bai jarduera mugatu behar da eta buelta bat eman behar diogu gaur egun egiten den jarduera honi. Turismoaren monokultiborekin ere kontu zibili behar dela, erraten dute zenbaitek, gero ere gertatzen direnean olako pandemiak edo gerrak batez ere etorkizun gero eta ez egonkorrago batean gauden honetan, dependentzia hori izate beti ere arriskutsua izaten alda, halako zerbait gertatzen denean, turismoa ere pikutara joan daitelako, beraz, kontuz jarri behar da, arroltze guztiak saski berean jartzearekin. Josu, ez dakit zerbait utzi dugun garrantzitsua errateko, bertzenaz, aipatzen aldugu hemendik gutxira, txosten bat aterako duzuela, halako analisiekin ez da. Hori da, kasu honetan Twitterren aurkitu gaitzakete, Haritik Hirira izenarekin, eta duela astebete publikatu genuen gutxi gorabehera hari hau, Donostiako pandemia osteko Airbnb efektua aipatuz, baina hurrengo astean, aste honetan, urtarrilaren lehen aste honetan, publikatuko dugu nolabaiteko txosten landuago bat, eta bertan interesaduarentzat datu gehiago eta prozesu hau gehiago azalduko dugu.
Nik uste dut ezin txosten interesgarriagoa, denei hurbiletik ukitzen digun kontu bat, gaztei akaso batez ere, etxe bizitzarekin hainbertze arazo ditugunak, nola ari duen, eraldatzen gure jendarte guztiak, gure hiriak, gure herriak kontu guzti hauek, nola baitere errateko diru errexaren karroan ere, karrora igotzen garenean, horrek ere izaten ditu bere kalteak, jendarte handitzetan jakin izan dugu, negozio errexek behar dituztela bere mugak, akaso Airbnb-ak ere beharko ditu. Josu del Campo erraten genuen bezala, Haritik Hirira proiektu horretako kidea, geografoa eta urbanismoan analisi interesgarri hauek egiten. Josu, mila esker hondetzen. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoainen 74 etxe bizitzentzako inguratzaile termikoa zaharberritzeko eta Mendikale kaleko hiri ingurunea hobetzeko lanek 1.160.000 euroko laguntza izango dute Europako funtsei esker. Eta Iruñean Jose Aldasoro, Iker Tubia, Ainara Tirapu, Ventura Ruiz, Raquel Pardo eta Malen Altzuart, egile berrientzako euskarazko 32. literatur lehiaketaren irabazleak. 18 lan aurkeztu dira, 9 narrazio laburrean eta 9 poesian, eta sarituak udalaren egile berriak bilduman argitaratuko dira. Horrez gain, Ziudadelako 300 metro karratuko glaziek argiztapen hobetua estreinatuko dute, irisgarritasun eta segurtasun irizpideekin. Sistema berriak eraginkortasun energetiko irizpideak ditu eta telekudeaketa ahalbidetzen du. Baitere, Zangoza kaleko aparkaleku proiektuak egoiliarrentzako eta merkatarientzako 356 plaza aurre ikusten ditu, lurpeko 4 solairuetan. Baita, Gurutzeko plazan ere. Tokiko gobernu batzarrak proiektua eta jendaurrean jartzeko epea onartuko ditu datorren hilabetean. Eta azkenik, Gazteluko plazako Gabonetako azokaren azken astea, artisau eta bidezko merkataritzako produktuak saltzeko 20 postu baino gehiagorekin. Urtarrilaren 8 arte, egun hori barne, 11:00 ordu 2 eta 8:00 8:00 irekiko da azoka. Erregeak atera dira badirudi ekialdetik, ez dakit nondik ibiliko diren orain, ari dira hurbiltzen pixkanaka, kaso Poloniatik edo egongo dira, ez dakit pixkanaka gero eta gertuago, eta printzipioz bortzean iritsiko dira, urtero bezala duela 1000 urtetik, onat, 2023 honetan, eta zuzen ere, hemen urtero bezala harrera eginen zaie, eta horretarako bertan egonen da Iruñeko errege magoen kabalgata elkartea, eta hain zuzen ere bere idazkaria den Letizia Bergararekin egonen gara gaurkoan kontatzeko pixkat nola izanen den harrera hori, etorrera hori, eta hementxe du gure ondoan. Letizia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Zuei. Letizia, gogotsu, aurten badatuzte erregeak. Noski errege badatoz. Ez dago dudarik, aurten ere iritsiko dira, badakigu bidean direla, zuk ongi esan duzu ekialdetik. Badatoz bidean eta guk pres gaude beraien harrera egiteko. Ukrania igual pasatuko dute pixkat gainetik, ez? Bueno, egia. Bada ez bada. Ez dakigu, baina egoera hobetzen den, espero dugu eta hango gerra hori bukatzea laizter. Bueno, antxer etorriko dira. Zer ikusiko dugu aurten errege magoak etortzen direnean honat? Urten espero dugu ja dena normala izatea, izan ditugu urte batzuk nahiko arraroak, eta guk betiko kabalgata prestatzen ari gara, Madalenatik egiten duten sarrera egingo dute, Frantziako batean espero dugu jende asko egotea beraien zain, eta Iruñara egingo dute hor sarrera, gero hori 4:00 izango da, arratsaldeko 5:00 udaletxean egingo dute harrera txiki bat, gero deskanso hartuko dute errege magoek, miserikordian dauden atxonamonei bisita egingo diete, eta kabalgada 7:00 hasiko da.
7:00 eta non egongo behar dugu garraiarik? Abejera eskalean. Abejera eskaletik, gero Fueros plazan, Zaragoza ibilbidea eta betiko ibilbidea ingo dugu. Vale, orduan gu adi hor, tortzen direnean, 7:00 joan toki hartzera, normalki betetzen da, hau da, hobe da joan denbora batekin. Bai, eta arratsaldeko zatian ere jende asko egoten da, eguerdiko, badakigu 3:00 edo ordu bitan eta jende egoten dela itxoiten ere alde zarrean, sarrera hori ikusteko bai. Eta poltsarekin, karameloak erortzen direlako, edo hori nola da? Poltsarekin. Bueno, behar bada banak ere hartu daitezke, bai, ez ditugu ematen nola kolpeka, zeren, bestela min hartu ezakete, baina bai, gure laguntzaileek normalean eskura ematen diete aurrei, bai. Gainera, inflazioarekin ere pentsatze dut garestitu direla karameloak, zakit igual magikoak dira, baina hortxe, ere gonen da aukera baten bat dastatzeko. Bueno, orain prestaketetan, Letizia, zertan zabiltzate egun hauetan? Bueno, egun hauetan karteroak daude, abanderatuak etorri dira gaur, arratsalden ikusi daitezke ja Iruñatikan paseatzen eta beraien banderakin espektakulo egiten, eta dromedarion paseok ere egin ditugu egun hauetan. Urrengoa, bihar izango dugu Aba de Oro saria, guretzako oso berezia dena, eta beti aurren alde lan egiten duen elkarte batek jasotzen du, eta kabalgata, bostean. Aba de Oro, hau urtero ematen duzuen sari bat da, konta ikuzu pixkat sari honetan. Aurten 21. edizioa da, eta Iruñako elkarte bateri, edo entitate bateri, edo pertsona bati ematen zaio, eta aurren alde lan egiten duena, eta adibidez lehen urtean Anfasek jaso zuen, desgaitasun desberdinekin lan egiten duten elkartek jaso dute, edo pobrezian daudena aurrekin lan egiten dutenak, eta guk ematen diegu sari bat, dela Aba horren hierroren formarekin zilarrezkoa da, urrearekin bainatu jarrita, eta gero brillante batzuk dituna, Meltxor Gaspar eta Baltasarren irudia egiten duena, eta gero diru sari bat ematen zaie, bere elkartearen ekintzak aurrera egiteko. Kasu honetan, udaletxea pentsatzen dut egonen dela ekimen honen atzean? Guk antolatzen dugu, eta badago epaimai bat, biltzen dena, udaletxea bertan dago ere, baina pertsona desberdinek osatzen dute, gizarteko arlo desberdinetakoak, eta beraiek erabakitzen dute nori ematen zaion saria gukera antolatzaileak, udaletxeak badu laguntza honetan, baina beraiek parte dira, baina badaude pertsona desberdinak. Elkartea beraz, zuek egonen zarete epaimai horretan, bihar jakinen da, ez? Bai, aukeratuta dago, eta bihar egingo da emango da saria, ekitaldia izango da bihar eguerdian udaletxean. Adi orduan, bihar jakinen da urrezko Aba hori, nori, ze elkartari ematen zaion, eta mereziko du egotea pixket hori, adi ikusteko, eta ezagutzeko elkarte hori eta zelan egiten duen. Urrezko Aba eder horrekin. Galdetu nahi nizu baita ere, Letizia, hemen zaudela, konta ikuzu pixket errege magoen elkarte honetaz, ezakitu? Nola sortu zen, ze ibilbidea izan du? Justa urten 25 kabalgata egiten ditugu, elkarte bezala. Elkartea pixkat zarragoa da, baina pandemiarekin eta ezin izan genuen kabalgata egin. 1986an sortu zen, lehenagotikan noski ohituraz egon Iruñan kabalgata egiteko, baina elkartea hor osatu zen. Pertsona desberdinek osatzen dugu, gainera bakoitzak bere lana dauka, bere lan egiteko modu pixka bat, eta denak batera elkartzen gara, erregen kabalgata prestatzeko, urte osoan zer egiten dugu lana, egia da, uda eta gero hasten gara gogorragoia honetan lanian, eta horretan egiten dugu, hori da gure bete beharra. Zer izaten du lan gehien prestaketa honetan? Aurten, artisau aldean egiten dutenak, lan egiten dutenak lan asko egin dute, zeren karroza berriak aurkeztuko ditugu, kabalgata honetan, hori izango da pixkat berezia, eta lanean daude buru belarri, eta beraientzako izan da urten lan handiena. Karroza horiek, inoiz ikusi ez dugunentzat, nola dira? Karroza handi batzuk, eta bertan erregea joaten da, nor joaten da? Bai, nik ez dizut zertmez kontatuela sorpresa ikusiko dugu, baina normalean egiten den kabalgatan, egoten dira karroza handi batzuk,
argilakin, oso bistosoak musikarekin, dantzariekin, eta badaude 3 karroza bereziago, hor direnak errege maguenak, Meltxor, Gaspar eta Baltasar orden horretan. Barba txuria daukana, bizarra txuria daukana Meltxor, bizarra gorriarekin Gaspar eta beltza Baltasar. Baltasar, Meltxor, Gaspar eta Baltasar hor ikusiko ditugu. Zergatik orden honetan, badu horrek bere historia, bere zergatia? Abira, ezin dizut esan, baina hola izan da ezakit. Nik uste dut hola gertzen dela nun baiten idatzita, eta beti horrela egiten da, toki guztitan. Ekipo de investigazioa beharko dugu, ikusteko zer gertatu den horren atzean. Letizia, aprobetxatuko dut ere, badakizu gaur egun ez dugu hainbertze tradizioa, kasu historia buena eta kristautasuna ere pixka bat, gazte hori etzaigu iritsi lehen bezala, historia hau nondik heldu da? Badakigu joan zirela Jesus bisitatzera, baina, zein da honen atzean dagoen kontakizuna? Hori da, errege magoak ekialdean, errege hauek edo batzutan esaten da zirela bakarrikan sabioz, ez? Jakintsu batzuk. Hori da, jakintsu batzuk barkatu. Eta antzo dela ekialdean jaso zuten, ikusi zuten argi bat, zela izar bat, eta jarraitu zuten izar hori zen Jesus jaio zela, eta ara joan ziren, opari batzuk eraman zizkioten, urrea, intzensua eta mirra bere simbologia guztiarekin ebezu irakurrita. Eta jaiekin goduz hori. Eta hori da, aurkeztu ziren Jesusen aurrean, eta listo, eta bueltatu ziren. Hori da, badaude idatziak beraiei buruz, baina, egia da, gero ez direla berriz agertzen, eta 3 pertsona joiekin, orain badakigu etxetara opariek ekartzen dizkigutela, eta aurren oso lagunak direla. Ospakizuna beti egin da, geroztik, ez dakit azken urteetan berreskuratu da ongi etorri hori egitea? Nik dakidala, nire etxean behintzat, beti da nik izan da, eta badakigu aspaldiktikan, artean irudikatuta dauden figura horiek ikusi ditugu, ez? Batzutan esaten diazuna Meltxor, Gaspar eta Baltasar, inkluso batzutan ikusi ditugu 4 errege, beste batzutan artista desberdinak edo igual herrialde desberdinetan, modu desberdinen irudikatu dituzte, baina behintzat erdi arotikan aurrera, datu begiratu beharko nuke, baina badago ohitura hori bai. Badago ohitura aspaldizkotik. Eta beraz, urtsen, etorriko dira, Meltxor eta Baltasar hortziralean, adi egon barko gara, joteko ikustera. Beste hau, denentzat da, ospakizun hau, ez dakit, erran nahi du tradizio kristauaren kontu bat denez, kristauentzako, beste bada? Ez noski, guretzako gure helburua da Iruñako haur guztiek disfrutatzea. Hori da lehenengoa, berdin du, zein den beraien erlijioa, zein den beraien kolorea, zein den beraien hizkuntza, guretzako aurrei ilusioa eta emozio hori transmititzea da. Goxoki horiek lehen esaten genitunak ez ditugu pentsatzen zuretzat, bai, zuretzat, ez noski. Hori denentzako da, denak atera eta gure kabalgata horretaz disfrutatzera, espektakulo polit hori, eta noski bakoitzak aukeratuko du nahi duen joan edo ez, baina denentzako da, eta horregatik prestatzen dugu ilusio askorekin, denak disfrutatu ahal izateko. Handiak, txikiak, badakigu ere jende heldu asko disfrutatzen dula, lehen esaten nizun miserikordiara joango gera bisita egitera, eta hango pertsonak ere asko disfrutatzen dute, beste modu batean behar bada, gogoratzen dute txikitan bizi izan zuten esperientzia hori, edo ingurukoak falta zizkiela, edo ez, edo bizitzen duten modu berezi batean. Osa, esaten dugu beti aurrentzako dela, baina badakigu pertsona helduek ere asko disfrutatzen dutela. Zu, Letiziare, halako zerbaitengatik sartu zinen? Arra nahi dut oroitzapen onak zenituelako txikitatik? Bai, noski, bai. Txikitatik parte hartu izan nun, eta oso polita da niretzako emozio hori bizitzea, eta errege magoak ikustea. Zeren, badakigu denek opari jasotzea oso polita dela, baina aurren aurpegitan ikusten duzun ilusio hori eta emozio hori eta bakoitzak dituen historioak, ez nik behin ikusi non errege eta esan zidan, eta nire izen esan zuen, eta edo agurtu zidan, oso polita da egitezatea. Norbaitek parte hartu nahi badu, aukera badu, honetan? Bai, noski. Azaroa bendu partean, inskripzioak irekitzen ditugu, eta guk bazkideak ditugu gure elkartean, beste elkarteak bezala. Orduan, badago kota txiki bat bazkideana ordaintzen dena,
eta horrek ematen du aukera parte hartzeko nahi izan ez gero. Pertsona bat izan diteke bazkidea eta ez parte hartu, eta besteak parte hartzen dute, orduan kota txiki bat dago, urtero egiten dena, eta hor gero irekitzen da parte hartzeko epea. Hor izen ematen da, eta normalean ordean gangatik egiten dugu, badaude postu batzuk, baina gehienak izaten dira oso errezak, ez dago zailtasuna handiko posturik, baina bai ardurarekin, baina denak egin behar dugu gure postu ardurarekin, eta edonor hartu dezake parte. Hortxen, zertan, web horrian etorbilatu informazio guztia, parte hartzearen esteka ere, hortxen argi eta garbi, eta ez galdu aukera hori. Letizia, bertze kontu bat, ez dakit errege kabalgaten alako ranking bat dagoen munduan edo badagoen toki bat non errege kabalgatak bereziki ezagunak diren, ez, nizar dakit inauterietan, ez, badak Rio de Janeirokoak direla, errege kabalgatekin gertatzen da alako zerbait ere, non baiten badaga bat bereziki ezaguna dena? Ez dakit, gurea oso ona da. Iruñekoa. Ez dakit Espainian oso famatuak dira, eta ezin dizut esan ordenean, badakigu, Madrilgo kabalgata, hori da, hiriburua izanik, beti oso handia eta beti oso bistosoa izaten da. Badakigu Espainiako zaharrena Alkoikoa dela, eta oso famatua da bera bat ere. Eta, guri ez dago ezki, izan genuen New York Timesen ere argazki bat atera zen, duela urte batzuk, Iruñako kabalgatakoa, Meltxorren irudi bat, justu Frantziako batetik sartzen. Eta, badaukagu fama pixka bat. Iruñekoa beraz kabalgatarik onena, ez dakigu Letizia zerbait falta zaigun errateko, importantea. Ez behar bat ordutegiak igual gogoratu, eta ondo esan nola izango den harrera hori, urtarrilak 5ean izango da erregen kabalgata, arratsaldeko 4:00 iritsiko dira erregeak Frantziako portalera, Frantziako atera, gero ibilbide egingo dugu Carmen kaletikan eta iritsiko da Nabarreriatik udaletxera, arratsaldeko 5:00. Agurra egingo dute errege magoek plazan dauden pertsona guztiei, eta berriz ere 7:00 hasiko da Abejeras kaletik, eta betiko ibilbidea izango da. Abejeras, Plaza de los Fueros, gero Zaragoza plaza, Príncipe de Viana, eta horretikan, Sarasate, Gaztelu plaza, eta bukatzen dugu Jesus Olite kalean. Hortxen, urtarrilaren 5ean, urtero bezala, izanen dugu kabalgata hau, hortziral honetan, hortzirala tokatzen zaigu, hortziralean egun bikaina beraz gozatzeko, eta, zer moduz ateratzen den, gainera erran dugun bezala, urten berrikuntzekin ere bai, beraz, ez dago eskusarik ez joateko. Letizia, hemen utziko dugu gaurkoan, espero dugu ongi ateratzea, eta eskerrik asko. Espero dugu aurrek gozatzea pentsatu. Noski hori da helburua, eskerrik asko. Ni joan ez nire taperrarekin karameloak biltzeko. Bauxean gaurkoz hemen urtarrilan 2 honetan urteari ekiteko, esateko genuena, bihar ere hemen egonen gara, ez baitugu nora joan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.